frakina geratu behar da. Frakinaren atzean PNV, PSE eta PP-ren interes ekonomikoak daude. Zinikoa da kanpainan gaudelako frakinaren defentsa sutsua egiten duten hoiek gezurretan eta zurikeritan aritzea. Frakinaren inguruan ambigotasunez beteriko mezua darabilte alderdi hauek. Herritarrei euren jarrera eta interes errealak eskutatuz. Izan ere, frakineko enpresek ere argi adierazten dute PNV, PP eta PSek osatzen duten kasta politikoa eta euren legeak oso moldagarriak direla. Horren aurrean, Euskal Herria bildu da frakina geldiarazteko alternatiba. Politika eraginkorrak jarriko ditugu martxan. Hoien artean dago zerga sistema ekologikoarena. Gehien kutsatzen dutenak, gehiago ordaindu dezaten. Proposatuko dugu gobernura iristen baldin bagara.